guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizun familia guztian elkartez, gaurko omenaldi honetara urbitu zareten guztioi. Miren arkolari banaiz, Iñaki Etxaberen biloa. Tamalez, ez dut aitita ezagutzeko aukerarik izan. Ni jaio baino, hogei urte lehenago hil baitzuko. Hala ere, ziur nago, bera ezagutzen zuten pertsona guztiek diotena egia dela. Gizon handi bazen aitita. Baita mainaz eta baita bihotzen zeren. Pertsona euskaltzalea zen. Eta kirola eta musika izugarri guztuko zituen. Herri jontzan ere lanean aritu zen. Udaleitzeko gututzea ikotzen lagundu zuen. Ikastolen sorreran parte hartu zuen. Profesioz tabernaria zen. Eta bere bizitza guztia tabernarioan pasa zuen. Musibar zaharrean hasi eta kanpasarren eman zituen azken urtea. Sortzi anai arretatik nagusien hasi nahi dira. Eta ideologiaz abertzalea zen arren ez zuen politikan parte hartu. Naiz eta bere bian nahi, Juan Jose eta Joaquin, eta kokide izan ziren. Garai horiek oso gogorrak izan ziren nire familiarentzat. Atentatu desente pasan zituzten. Egoera hau ikusita, aitita eta mama, kanpasak jatetxea utzi eta Arrasaten taberna bat zabaltzea erabaki zuten. Baina ezin izan zuten proiektu berri hau aurrera eraman. Arrasatera bizitzera joan baino lehenago hil baitzuten. Eraiketa orain dela 45 urte eman zen. 1975ko urriaren 5ko gaude. Egun hartan, hiru guardia zibil hil zuten Arantzazun. Eta aititaren hilketa atentatu horren erantzuna izan zen. Handik astebetera, Germán Aguirre hil zuten. Ustez, aititaren hilketaren testigu izan zelako. Beraz, astebetean, bi familia buskatu zituzten Arrasaten. Hala ere, Ramona eta Birramona, korroto gabe ezin dituzte ama eta osaba izela. Eta nire amak ere gauza bera egin du ezpa eta biokin. Korrotoa alde batera utzi eta baloretan ezi. Berrogeita bost urte pasadira hilketa hartatu. Eta hogei bat tiro jaso zituen arren, estatuaren aldetik oraindik ez dago biktima bezala onartuta. Hori gutxi balitz, Eusko Legebiltzarrak estatuaren biktimak aitortu eta erreparazio emateko legea aldatu behar izan dugu. Hasiera batean, abusu polizaren biktimak onartzeko legea izan behar zen. Baina azkenean, giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimak aitortzeko legea izan da. Hori izan baita, biktimen elkarte eta partidu politikoen errekurtsoak pasatzeko modu bakarra. Aurrera egiteko beste urrats bat dago, bai. Baina beste behin, egia osoa ezagutzeko aukera bat dugu. Horrez zaila da, estatuko poliziaren biktimak izan garela onartzea eta guztion merezi dugun ikerketa martxan jartzea, edo akaso ez dugu egia jakin eta kontatzeko eskubiderik? Oraindik zauri asko zabalik daude, eta hauek itxi ahal izateko familiarentzat ezinbestekoa da gertatutakoa jakitea. Egia, justizia eta erreparazioa da eskatzen dugu. Soilik horrela lortuko baitugu gizartearentzat hain beharrezkoa den bizikidetza. Urte hauetan guztietan erakundeen aldetik bazterka sentitu gara. Ez ordea herritarren aldetik. Horregatik, gure eskerrik beroenak eman nahi dizkiogu herriak. Momentu oro eman diguten babes eta errekonozimenduagatik. Eskerrak ere, gaurkoak bezalako omenaldiak antolatzen ari diren pertsona guztiei. Lehenengo pausuak baitira, etorkizunean lortu nahi dugu bizikidetzara hurbiltzeko. Baita zaitu goitik Iñaki, mila esker.